Ian Ulaga, doaingo piano irakaslea eta seiasleko kidea. Hau da Almana Elzite, Orioko Musika Eskolako piano irakaslea eta seiasleko kidea ere. Eta nire nahi gudaletikan, Aitzur Ugarte mendia, Hizkuntza eta Kulturako zinegozia. Aurten piano jaialdiaren 7. edizioa ospatzen da, eta Andoaingo udalak hasieratik egin zuen bezala, jaialdia gauzten jarraitzen du. Euskal Herri osoko gazteei zuzenduriko ekitaldi bat izateak dakarren garrantziaz jabetuta, lan horretan jarraitu nahi dugula esan nahi du. Parte hartzaileen datuak ikusita, aurten 889 izango dira, eta argi dago pianoa jotzen ikasten diharduten gaztetxo ugari dagoela gure inguruan. Eta jaialdi honen bidez, urtean zehar egindako lana erakutsi, jendaurrean jotzeko ohitura eta lasaitasuna lortu, eta adin berekoek pianoarekiko duten ilusioa eta grina partekatzeko aukera egokia bilakatu da Andoaingo piano jaialdia. Horretaz gain, Euskal Herrian horrelako ekitaldi ez dela ikusita, Andoain eta Bastero Kulturgunean pianoaren erreferentzia ere bihurtu dela ikustea oso pozgarria da. Amaitzeko, ezin ditugu ahaztu, jaialdi hau aurrera ateratzeko asteburu honetan bolondres gisa lan egingo duten 100 laguntzaileak. Musika eskolako ikasleoi, guraso, lagun eta herritar ugarik hainbat funtzio beteko dituzte, urtero bezala. Ongi zehaztutako antolaketaren emaitza gisa. Esan behar da, asteburua erabate planifikatua dagoela, eta, hauderak esan duen bezala, izango ditugula 30 rotazioa. Berez, izango dira 30 kontzertu, eta horri gehitu behar zaio, klausurako kontzertu berezi bat. Esan behar da, jaialdian 2 modalitatea daudela, lau eskutakoa eta bakarkakoa. Lau eskutako modalitatean izango ditugula 104 bikote, kategoria desberdinetan, ABC, adinaren arabera, eta bakarlarian izango dira 681 partaideak. Ikusten baduzue, kopurua oso handiak diala, eta kontrola izateko lan asko indea dela. Horretaz gain, nik esango nuke, txikienak izango dira 6 urteko partaideak, eta, oinarrituta dagoela 18 urte arte, baina oinarritan dago jarritan nola minusbalia baten bat iruditzen baldin badu partaide baten, seiaslek erabakiko dula onartu ingo da, ala ez, inskripzio hori. Eta, dago pertsona bat, 19 urtekin parte hartuko duela, minusbalia bat duela. Daude partaide gehiago, baina, azpimarratzen dut hori. Esan behar dugu, 75 musika eskola parte hartzen dutela, ez bakarrik Gipuzkoarrak, baizik eta Alabatik, Bizkaitik eta Nafarrotik etortzen diela. Kopuru txikiagotan, zen kopuru handiena da Gipuzkoarra, diala 813 partaide, Gipuzkoa musika eskolatik hurbiluko dianak Andoaina asteburu honetan. Azpimarratuko nuke agian Donostitik kopuru handia dela, 203 partaide hurbiluko dira Andoaina. Eta, bestaldetik esan, gonbidatuta zaudetela noski, Aitziberrek izendatu duen bezala, orokorrean direla 889 partaideak, eta gure helburua dela musika bultzatzea, eta noski piano inguruan, ikusten genuen pianoa dela tresna bat bakarlaria, gelditzen ari zela pixkat baztertuta alde horretatik, eta ja 7. edizio honetan esan behar da, bultzaka handia eta pixua hartu izan duela, zen kopuru hauek ikustet bakarrik irakurmena hori egiten baldin badugu, hori esaten duela, ez? Orduan, seiasletik esan behar dugu, ilusio handikin prestatzen dugula ekitaldi hau.
lan asko jartzen dugula, ordu asko sartzen ditugula, eta azkenean piano mailan dala erreferente handi bat, zen ez da bakarrik jaialdia baizik eta ikusten dugu musika eskola sortu zirenean pixka gelditu ginela hor kirinkolo, zeren ordu arte geneukan dena planifikatuta eta programatuta, zeren ikasketa reglatuak zian, eta hori gertatu zenean pixka gelditu ginean, lege bat aldatzen denean, legea hor dago, baina azkenean lan egin behar duguna, hor gauden horrez. Eta, ikusi dugu, ikasturte hasieratik ja programazioa irakasle guztien eskutan dagoela, eta jendea dagoela prestatzen hori, orduan hori esan nahi du ja bideratzen dezu lana bestera batea. Eta alde horretatik, nik uste txalo handia merezi dugula, gaizki dago esatea, baina guzti hori ekitaldiaz gain lortu izan dugula, eta nik uste hori garrantzitsua.